amoniako isurketa, naiz beste isuri kimiko larriak bitarteko. Are eta larriagoa oraindikan, Arkaitzerrekako hondamendi ekologikoan Zubietako erraustegiren legez kanpoko funtzionamendua ezkutatzeko nahita egindako isurketa delako. Badirudi hori ondorioztatzen dela egin diren polizia ikerketatik horien edukia orain jakin ahal izan da. Ehunka arrain hiltzeaz gain, tamaina handiko animaliak ere hil ziren zehazki 15 ardi. Antzeko zerbait gertatu zen lehenago, 2020ko martxoaren 18an, baina instalaziozko arduradunek ezkutatu egin zuten. Laborategi batek aztertu zuen, aingira baten kloroalkano indize altua zuen, aingira batek, osagai debekatua eta oso kantzerigenoa, jatorria errauskailuan du eta Guardia Zibilaren perituen arabera jakin dugu. Erraustegiaren legez kanpoko funtzionamentua egiaztatu da 2019ko azarotik etengabeko neurketarik egin gabe. Hemen guk kostatu zaigu asko auzi honetan parte bezala onartuta izateko, hasieran 6.000 euroko bermea jarritzaigun, errekurritu genuen, azkenean auzite probintzaleak 1.500 eurotan utzi zuen, eta kostata baino lortu dugu eta aurkeztu dira. Eta gure sorpresa zein da, ze ikusi dugu eta irakurri dugu dokumentazio osoa, horien artean 2010 horriko UCOMA, Unidad Central Operativa del Medio Ambiente, Guardia Zibilaren txostena 2010 horrikua, non gauza oso larriak jasotzen ditu. Horien artean, konturatu geha, hasieran pentsatzen genuen delito baten aurrean egun dela, baino badirudi 4 delitoen aurrean gaudela. Maiatzaren 7, 2008ko maiatzaren 7 eta 11aren artean egontzen isurketarena, amoniakoarena, aurretik martxoaren 18 beste bat egontzan, tamaina berekoa Guardia Zibilaren arabera, eta beraiek deskubritu dute. Hirugarrena, hildako argila bat aztertu dute, eta kloralkanoak edo parafina kloradak agertu dira, hau da, oso toksikoa eta kanzerigenoa den sustantzia bat. Bere iturri normalean erraustegietan dagoena, plastikoak, gomak eta barnitzak eta abarrekoak etxeko hondakinak jarretzen direnean, sortzen direnak, eta iturri hori da susmagarriena Guardia Zibilentzako. Eta laugarren delitua izango litzateke atmosferara kutsadura isuri izana agian, zeren hori horrela ez dara izan ziurtatzeko neurriak ez zeuden aktiboak, ez zeuden martxan. Hau da, etengabe neurtzea etzan egiten. Urte bat egon da gutxienez funtzionatzen neurketa hauek gabe. Eta horregatik Guardia Zibilak esaten du, ondarazten du, ez dakiela delitu hori egon den edo ez, porque ez daude neurketa horiek. Baina badaude beste zantzu batzuk, eta da, angila horretan agertu dien kontaminanteak. Hori oso larria da. Oso larria da, eta gaina, hau dena izkutatzeko politika baten atzean dago. Alde batetikan izkutatzen da funtzionamendua, eta izkutatzen da funtzionamendu ezoiko edo ilegal horren ondorioz sortzen dien kalteak. Gu izan bargea berri ematen duguna. Honen berri, eta argi dago interes publiko handiko informazioa da. Horren atzean, zerratikan gertatu da, hau ez da istripu bat, hau da nahitan gertatutako izurketa bat. Eta nahitan egindako funtzionamendu bat. Zer da lehen etxi egindana, ingurumena eta osasunain gainetik? Enpresaren interes ekonomikoa, hau da, lehenbailen martxan hasi daitezen, nahiz eta obrak bukatu gabe eta bermeak bukatu gabe izan, eta probatu gabe egon instalazioa, baina lehen etxi eginda funtzionatzea eta ordaintzea, bestetikan interes politikoak, hau da, hau perfecto junda, perfecto egin dugu, hori ere saldu behar zuten, eta arrokeri horren ondorioa da delitua. Horretik guk, argi eta garbi izaten du arduraduna GHK dala. Baita ere, hondakine eta bere holding horren barruan dagoen Ekobal operadorea dela.
Baina batez ere, hor, ardura politiko batzu daude penaletikan at. Eta grabea da ere, hau gertatu dela, nahita, funtzionamendu hori irregularra izkutatzeko hartutako erabakia. Porque argi dago, 200 litro ur amoniakatuarena kubeto barruan zeudenean, oso posible zala. Bat, bomba iztea, deitzea gestore bati, kudeatzaile bati, hondakin arriskutsuen zisterna batekin hartu 200 litroiek, eta eraman, eta jazta. Zer egin zuten horren ordez? Ura bota, dena instalazio ur zare barruan, euri ur zare barruan sartu, eta hortikan errekara isuri. Nahita, 2 milioitik gora litro ur amoniakatua. Baina hori nahitan egin zan, hori astripua izan zan, edo ez da astripua, hau horrik usta dago, terranoiek egotea, horrik usta dago, terratik dago kubeto bat estankoa. Baina kasu honetan esan estankoa, zeukan irtera bat regatara. Eta jakin izan dugunez, hau aurretik ere egin zuten. Posible da ja, erreka oso kaltetua egotea, ja, martxoko izurketa ondoren, eta ja baiatzakoakin goiti bera deusestatu edo erre egin da erreka, hor aipatzen dien kaltekin, 4 arrain espezie desagertzarekin, horien artean angila europea babesutako espezie bat. Guk prekauzio printzipioaren arabera eskatzen duguna da hain toksikoa eta minbizia sor dezakeen sustantzia bat hain kopuru handian agertu baldin bada bertako faunan, ezinbestekoa da behin-behinean gelditzea instalazioa berme guztiak izan arte. Hau gutxineko eskala litzateke. Beste aldetikan ere, esan nahi dugu, guk gure seme-alaben gizartearen osasuna defendatzen jarrituko dugula, babesten jarrituko dugula, ingurumena ere, eta heldu behar gehan, helduko geha, bai tribunaletan, bai Europan eta edozein lekuan. Eta gauzak utzi nahi dugu, argi, badirudi zuetako gaia bukatutzat eman dutela, ez da pentsatu ere, hau ez da bukatu.